Ariketa luze honetan eskatzen dizkigute bi zirkuito hauek diseinatzea. Hau eta hau, zirkuito bat eta zirkuito bi. Lehendabiziko honek ditu lau sarrera eta lau irteera. Hementxe esaten digute, ematen digute denbora diagrama bat, eta zirkuito honek bete behar dituen kombinazio guztiak hemen daude. Lau sarrera guzti hauen arabera, irteerak horrelaxe joan barko dira. Antzeko zerbait egin dugu. Bestalde, bigarren zirkuito honen sarrerak dira aurreko zirkuitoaren irteerak. Lau sarrera ditu, dira hauen irteerak, eta beste bi sarrera hauen arabera, hau da, zirkuito honek ditu bat, bi, eta lau, 6 sarrera, bi hauen arabera, hau bete beharko du. Hauek, 0 eta 0 direnean, hemen irteeran izan beharko dugu, hemen daukaguna. 0 eta 0 direnean, irteeran izan behar dugu, ese batean daukaguna. Hauek, 0 bat direnean, hemen egon beharko da, hemen dagoena. 0 bat direnean, ese bi egon beharko da irteeran. Eta horrela, bat 0 direnean, pues, ese irukoa, eta bat direnean, hemen irteeran egon beharko da, hau. Hau da, 6 sarrera guzti hauek egiten dutena, adierazteko egia taulatxo hau daukagu. Hau hiri kontrol ariketak esaten dizkiote. Nik zeren kontrol hauen arabera, zirkuito honek zerbait potenteago edo handiago bat zerbait egiten dute. Esaten dute, diseinatzazue zirkuito hau eta nandateekin egin. Eta beste zirkuito hau egin diseinatzazue eta norrateekin egitea eskatzen digute. Ia orduen zer egin ezakegun. Bale. Hasi gaitezen lehendabiziko zirkuito honekin. Sarrera guzti hauen arabera, irteera hauek behar ditu. Hau da, lau sarrera, lau irteera, beraz, karnof bat egin behar du, lau irteerako karnof bat, eta hortarako hartu behar dut. Hau, kopiatuko dut, eta lau sarrera daudenez, hasi behar naiz, hemen jartzen sarrera guztiak, direla, lau, iru, nahi beti gustatzen zait, handiena ezkerren jartzea, lau, sarrerak hauexek dire, lau, iru, bi, eta bat, eta kombinazio guztien arabera, irteera hauek izan beharko ditu. Hemen ditugun irteera horiek, eta irteerak izan behar dira, hauek, S lau, S iru, S bi, eta S bat. Egingo ditut hemen zutabeak? Ez ditut egingo, Eta orduan ikusi dezagun, hasi gaitezen, begira, kombinazionentzat 0, 0, 0, 0 direnean sarrerak, irteerak dira denak batera. Hau da, 0, 0, 0 direnean, irteerak daude bat, eta bat. Venga, jarretu ezagun. Sarrerak daudenean, nik elau jarri dudan ez hemen dago, hemen daukagunean 0, bat, 0, bat, izango dela hau 0, bat, 0, bat, irteerak daude, dire, holaxe, 0, bat, 0. 0 bat, 0 bat, eta irtera daude 0. Bat, 0. Venga, urrengo kombinazioa. Sarrerak daudenean, bat, 0, bat, 0, berriz? Ez, bat, 0, hemen. Sarrerak daude 0, bat, 0, bat. 0, bat, 0, bat. Ados, urrengoan, non gabiltza? Bat, bi, iru, bat, bi, iru. Guazen dutza. Egin ditu. Hau, hemen. Sarrerak direnean 0, 0, bat, 0, 0, bat, osak hemen, irterak daude, bat, 0, bat, 0. Bat, 0, bat, 0. Venga, urrengoa. Sarrerak daudenean 0, bat, 0, 0. 0, bat, 0, 0. Hemen, lau denean, irterak daude 0, bat, 0, bat. Gehiago. Hemen. Sarrerak daudenean bat, 0, 0, bat. Bat, 0, 0, bat. Hemen txe. Irterak daude 0, bat, 0, 0. 0, bat, 0, 0. Goazen, zein bi geldintza zaizkigu. 0, 0, bat, 0. 0, 0, bat, 0. Hemen. Irterak daude bat. Ederki, azkeneko kombinazioan, sarrerak daudenean 0, bat. 0, hemen txe. Irterak daude 0, 0, bat, 0. 0, 0, bat, 0. Eta zer gertatzen da bestineko sarrera kombinazio guztientzat? Guk bete beharko dugu,
denbora diagrama hau, besteneko kombinazioak ez zaizkigu sortzen. Beraz, gutako zirkuitoa simpleago izateko hauek isak bezala jarriko ditugu. Isa, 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 isa. Isa, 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 isa. Eta guzti hauek isak izango dira, eta gure karnofetan gauzak asko ze simpleago geratuko zaizkigu. Venga, dena jarriko ditut. Bai. Lau isa eta lau isa. Ados. Eta orain, zirkuito diseinatzeko, pues, lau karnofekin bakar genituzke, badakizu irteerako zutabe bakoitzarentzat karnof bat, beste karnof bat, eta beste karnof bat. Orduan hortarako hartu behar ditut hemen ditudan karnof hauek, kontiatu, eta haundixo egingo dut. Venga, eta hemen ia, aldagaiak jarri behar ditut hemen lau, horrela xe gustatzen zait, badaude beste kombinazio, beste aukera batzuk, hiru, eta hemen bi eta bat. Bale, eta honen kopiatu behar ditut hauek lau aldiz. Laurentzat, hiru, birentzat, eta batentzat. Baito? Hemen, lau. Hiru, bi eta bat. Orduan, sartu itzagun, nahi gustatzen zaizkia, ia, launak hartzea. Horrelaxe, lau hauek, beste lau hauek, eta beste lau hauek, horrelaxe. Eta horrelaxe sartzea, bat, isa, bat, bat. Bat, isa, bat, bat. 0, 0, isa, 0. 0, 0, isa, 0. Isa, 0, 0, isa. Isa, 0, 0, isa. Eta hau, hemen sartzen dut ikusitu zuen bezala. Isa, 0, 0, isa. Isa, 0, 0, isa. Eta azkenekoak denak isak. Venga, hiru. Bat, isa, bat, 0. Bat, isa, bat, 0. Horrela xesak gustatzen sartzea. Bat, bat, isa, 0. Bat, bat, isa hemen eta 0. Hurrengoa, isa, bat, bat, isa. Eta hemen sartzen dut. Isa, bat, bat, isa. Eta azkenekoa denak isak. Horrela xe. Venga, bi. Bat, isa, bat, bat. Bat, isa, bat, bat. Bat, bat, isa, bat, bat. Bai, bat, markatu. Bat, bat, isa, bat, bat. Puxi. Esan dugu. Bat, bat, isa, bat. Bat, bat, isa, bat. Isa, 0, 0, isa. Hemen, marko. Isa, 0, 0, isa. Eta azkenekoak denak isa, berriz. Eta bat. Bat, isa, bat, 0. Bat, isa, bat, 0. Bat, 0, isa, 0. Bat, 0, isa, 0. Isa, 0, bat, isa. Isa, 0, bat, isa. Eta azkenekoak denak isak. Bueno, sartu ditugu karnof mapatan gure lau egitaulak eta egin barko ditugu gurein multzoak. Ia, hasi gaitezen. Zer daukagu hemen begiratzazue. Hau, horrelaxe daukat. Eta bat guztiak bildu ditugu. Ia, honen terminoa izango zan, lau jarri dut. Lau, beraz, izango zan, hau zer lau marra eta hiru marra. Lau marra bider, markatu bai. Hiru marra. Hau izango zen. Goazen nuntza. Hiru, non daude batak? Batak baditut hemen. Guzti hauek. Eta honen terminua da, aldatzen ez dena, bi marra. Bi marra aldatzen ez dena. Hau denak aldatzen dira. Eta gero, bat hauek hartu behar ditula. Ziklikoki horrelaxe. Eta honen terminoa da bat marra. Aldatzen ez dena da bat marra. Horrelaxe, hiru geratu behar zegoen nahiko simplea. Bi marra gehi bat marra. Hortxe, venga, jarraitu ezagun. bi. Bi, batak hemen ditut, bakarrik da, hauxe. Eta hemen daukan terminoa da lau marra. Berri, ez, lau marra, bai, lau marra. Bi, berdin, lau marra. Eta bazen, batera, non daude batak. Ba begira, hartu ezakegu multzo hau ziklikoki, zortzikoa eta bestinikoak gautzi, eta honen terminoa zein ez taldatzen. Bat ez taldatzen, bat marra ez taldatzen, eta bestea, eta hori da, bat marra. Horten, bat da
bat, marra. Vale, eta hori momentu batez gelditu. Listo, konfirmatu dut ondo daudela, eta akatsik ez dudala egin. Vale, hemen eskatzen digute, hemen ikusten duzuen azpian ikusten duzuna, erditik entzen manaiz, begiratzen egin zirkuitoa, lehendabiziko zirkuitoa, NAND ateekin bakarrik. Borduen, hau NAND ateekin bakarrik egiteko, zer egin beharko du, ia, nola egin notera egiketa NAND ateekin. Pues hause, horrela egin beharko genuke, erabili beharko genuke NAND ate bat, eta bi sarreretan jartzea zenbaki edo aldagai berdina, hemen berdina, bat egiteko nandateekin egiten dugu horrelaxe, hau bidertu eta horrelaxe. Hemen, hau nola egin nandateekin bakarrik, ziren, bale, hau alderaztuta daukagu, hau bezala, hau da handera egiketa bat, horrelakotan, klasean esan dizutana, nandateekin egiteko egin behar duguna da. Marra egin, dirazpenari, eta gero erabili marrak nandateak egiteko. Eta begiratu dugu nahikoa izan behar da, zeren marrarekin ez diogu ezerrez egin, adierazpenarekin. Eta orduen, marra hau honekin nand bat da, eta hau da not bat, egin beharko genukena da horrelaxe erabili. Nandate bat erabili eta gauza berdina sartu bere sarreran, beraz, marrarekin nahikoa dauka. Gu hori nandatekin egiteko. Zer gehiago. Hau, hemen daukagu horrela egiketa bat. Hau nandera bihurtzeko, esan bezala, beti bezala. Marra jarri, adierazpena berdina da, eta orain erabili behar dugu hau, morganekin hau nandean bihurtzeko. Venga, jarri dezago. Bi marra, hau bihurtzen da morganekin handera egiketa batean, hemen daukagu bat marra, eta goiko marra hau, erdiko hau bihurtzen zaigu bi zatitan, eta hemen daukagu goikoa. Eta orain, hau honekin badua, eta geratu behar zaigu, bi bat marrarekin, eta hau zuzenean nandera egiketa bat da. Beraz, begira, baditugu denak nand ateekin eginda. Eta orain egin behar dudan da, zirkuito hau egingo dut. Hau da, zirkuito hau marraztuko dut. Venga, bai, marraztu ezagun. Jarri ditzagun hemen lau sarrerak, eta marraztu behar dut. Sarrerak ziren bat, bi, iru, eta lau. Eta hemen zer daukagu, ia. Irtaera bat da, hau alderaztuta. Bendabizikoa da, hau alderaztuta, nandate batekin, eta hoxe da, S bat. Zer gehiago, S2 ere erraxa da, dala, hau alderaztuta. Hau alderazten badegu nandate bat horrelaxe jarrita, bere bizarrerak jartzen dizkigu aldagi berdinera, eta hemen daukagu S lau. Orain zein da simplena, hause, E2 eta E1 nande egiten badiogu, E2 eta E1 nande egiten badiogu, izan behar dugu ja zuzenean S3. Eta beste hau komplexuago dela, hause egin dezagun, ia. Hau alderaztuta badaukagula. Eiru alderaztu beharko dugula da, sarrera berdinak nandate bat izartu, hemen eiru alderaztuta. Eta orain behar dugu nand egitea, hau honekin da nand bat bi hauen artean, nand egitea bi hoien artean, eta azkeneko marra hau egiten dugu berriz alderaztuta, horreaxe nandate bat izartuta, aldagai berdinak, eta bizango zen esela. Listo! Hau izango zen, lehen zirkuitoa nandateekin eginda bakarrik. Ados, venga. Lehen da beziko zirkuitoa eginda. Egin dezagun, bigarren zirkuitoa. Bigarren zirkuitoa dela hause. Kontrol ariketa bat. Kontrol hauen arabera, zirkuito honek egiten du zerbait. 6 sarrera daude. Hau, karnofekin egiten hasten baldin magea, 6 sarrerako karnon bat izango ginituzke hemen, 324. Eta horrela xeko gabik, ez dugu ikasi nola egin, posibil izango zen, baina ez dauka zentzurik guretzat. Guretzako karnofondina izan behar ditu 5 aldagai. Hemen 6 daude. Ariketa hauek kontrol ariketa bezala egin beharko ditugu. Eta hortarako egin behar duguna da, esan ditzuen bezala. Kontrol ariketetan, hau mugitzeko nola mugitzen den, horrelaxe, egin behar duguna da, kontrol ariketetan, bigarren zirkuitoa, sartu behar ditugu egia taulan, bakarrik kontrol ariketak. Z bat, eta Z zero, ez ba? Hoixek dira, uste dut. Bai, uste dut horiek dira. Ez barkatu Z bat eta Z2. Z bat eta Z2. Eta egia taula egin behar ditugu bakarrik hauekin. Oso simpleak. Bi kontrol baldin badaude, egia taula bakarrik hauekin. 0, 0, 0 bat, bat 0, eta bat. Nola da posible, 6 sarrera dituen zirkuito bat, horrelen simplea azaltzea. Eta hemen jarri behar ditugu zirkuitoaren irteerak. Direla
Hemen bakarra, S, bale. Bale, Ctrl Z, S bakarrik. Eta nola sartu behar ditugu bestiniko datu horiek? Ja, pues hemen sartu behar dugu orain zirkuitak egiten duena. Eta hauxe da, begira. S irteeran, sarrera hauek direnean 0, nahi dugu E bat sarreran dagoena izatea. Sarreran direnean 0 bat, nahi dugu bi sarreran dagoena izatea. Ez da, Marko? Bai. Sarrerak dira S, markatu. S bat, S bi, S iru eta S lau. Bera, hau zabatuko dut. Eta esan bezala sarrerak. S direnez, aurreko zirkuituaren irterak, S bat. S bi. Bat 0 direnean, nahi dugu S iru izatea irteeran. Eta bat direnean, S lau. Horixe bai. Bera, S eta S lau. Hauxe izango zen, bigarren zirkuituaren egia taula, kontrol sarrera edo kontrol ariketa denez, horrelaxe adierazi beharko dugu. Eta hemen karnoz egitea ez dauka zentzurik, baina bai egin beharko duguna da S irteera honen bere adierazpena atera. Hemen S zer da? Pues begira, logika erabili behar dugu hemen. Sarrerak, kontrol sarrerak direnean 0, irteeran izan behar dugu S bat. Hauek 0 eta 0 direnean, hau izan behar da bat, eta hau izan behar da S bat. Edo sarrera, kontrol sarrerak direnean 0 bat, 0 eta hau marra gabe, 0 bat, irteeran izan behar dugu S2. Hemen sartzen badituzue, datuak ikusiko duzue betetzen dela. Edo, kontrol sarrerak direnean bat, 0, irteeran izan behar dugu S2. Edo, kontrol sarrerak direnean bat, hau da marra gabe, irteeran izan behar dugu S4. Hauxe izango zen, bigarren zirkuitoaren funtzio logiko osoa. Eta hau zirkuito bezala sartzen badugu, marrazten badugu, badaukagu hirugarren zirkuitoa. Baina hau eskatzen digute norrateekin egitea. Gogoratzen baduze, hemen azpian eskatzen digute norrateekin egitea. Orduan, egin behar duguna dau norrateekin. Eta hau nola egin norrateekin? Pues hemen ditugu horrera iketak, hemen ditugu handera iketak. Orduan egin behar duguna da, marra jarri behar dizkiot. Hau edi, marra, adierazpena ez da aldatzen, eta hau erabil behar dugu norrera egitan bihurtzeko. Marra, eta morgan aplikatu behar dut. Ia, marra hau erabil behar dut hauek bihurtzeko horrera egitetan. Ia, jarri ezagun. Termino hau, hor. Termino hau, termino hau. Eta bakoitzari hau zatitu behar zaio horrelaxe, eta horrelaxe. Eta gero izan behar dugu goiko hau. Orduan begira, hau geratzen dira, hau geratzen da horrelaxe, eta hemen badaukagu hiru sarrerako nor ate batekin egiteko terminoa. Venga, jarraitu ezagun. Hor, eta hemen morgan egin behar digu marra honi, Orduan daukagu termino hau bihurtzen da horrela egitan, C2. C2 hor S2. Eta hau zatitu behar zaigu. Hemen, eta hemen. Eta goikoa hemen daukagu. Vale, hau joan behar zaigu honekin. Eta bi hauek geratu behar zaigu. Eta hau jau daukagu termino hau hiru sarrerako nor arte batekin eginda. Hemen berdina, ia. Hau. Termino horrelaxe. Eta beste horrelaxe, eta erdiko marra hori bihurtu behar zaigu, zatitu behar zaigu horrelaxe, eta goikoa horrelaxe geratu behar zaigu. Ja, hau joan behar zaigu, eta hemen daukagu hiru sarrerako beste nor bat. Edo, hemen egin behar dugu orain, termino hau, hor, termino hau, hemen ez dago marrarik, eta hau zatitu behar zaigu ontan, eta goikoa geratu behar zaigu hemen. Eta hemen, hau dena ikusten baduzu, hau egin dezakegu hiru sarrerako norrate batekin. Ia, eta azkenik, zer gertatzen zaigu begira, hauek dira horrela egitetak. Hauek nola bihurtu norrela egitetan. Pues egin behar duguna da, marra, denari jarri, hemen jartzen baldin badut. Marra. Eta marra, adierazpena ez da aldatzen. Eta orain begira, hau, bat, bi, hiru, lau termino horiek egin ditzaket edo sartu ditzaket lau sarrerako nor ate bati, dala honekin adierazita. Eta azkenik, hau alderazten badut, izango nuke hau dena nor ateekin eginda bakarrik. Hau sartuko naiz zirkuito marrazten. Venga, saiatu behar naiz. Sarrerak nola jarri behar ditut, bai, sarrerak ditut, S bat, venga bai, S bat, S2, S3, eta S4.
tak, tak, eta sarrerak ditu gainera hemen C bat, eta C2. Bai da, aurrera, ia orduen. Termino hau nola egingo genuke? C bat, C2, eta S bat alderaztuta. S bat alderaztuta, behar, S bat alderaztenko jartzen diot nor ate bati sarrera berdinak. Hemen daukat hau alderaztuta. Orain, hiru sarrerako nor ate batekin behar dut, C batekin, eta honekin. Ia, hiru sarrerako nor bat, honekin, eta honekin. Ez dakit nola geratu gara zirkuitu hau, Eta hau izango zen termino guzti hau. Badukat hau. Orain egin behar dut, hau. Ja, C bat, C2 alderaztuta, beraz, hau alderaztu behar dut. Nor ate bat erabiliz, horrelaxe alderaztuta. Orduan badukat. C2, C bat eta S2 alderaztuta. Joere, alderaztu behar dut. Eta orain, hau eta hau, orduan benga. Hiru sarrerako nor bat, honekin, C batekin, ez da? C batekin, eta honekin. Hau ja da, bigarren terminoa. Hau ondon doaz. Beste hau, C bat alderaztuta, hori ez daukat hemen. C bat alderaztu behar dut, nora alderaztuko dut, hemen txe. Sartu behar diot nor ate bati, sartu behar diot bizarra berdinak, hemen C bat alderaztuta. C bat alderaztuta, C2, eta S2 alderaztuta, S2 alderaztuta hemen, nor batekin, eta hemen jarri behar dut hiru sarrerako nor bat, honekin, C batekin alderaztuta, eta S2ekin. Venga, hirugarren terminoa, eta azkenekoa. C bat alderaztuta, C2 alderaztuta, bat idutara, eta C2 alderaztuta. Venga, hau alderaztu behar dut, eta izan behar dut. Hiru sarrerako nor bat, honekin, bai da, C bat alderaztuta, eta C2 alderaztuta. Nahiko txukuna geratu zaigu. Eta horren zer geratzen zaigu, ia, marra hau egin behar dut, lau sarrerako nor ondi batekin. Hemen sartzen direla lau hauek. Taka, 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 eta azkeneko marra hau, hori egiteko egin behar dut, hau dena alderantztu berriz, nor ate bati sartuz, sarra berdinak, eta hau izan behar da, bigarren zirkuituaren, hau izango zen. Eta horrekoa zen hau. Ia, hau da, lehen dabiziko zirkuitua. Hau, nandateekin, eta bestea, norrateekin egin da bakarrik. Ariketa luzea, baina horrela.